Bizkaiko eta Gipuzkoako metalgintzako hitzarmen kolektiboen inguruko lehen epai irmoak ezagutu ondoren, lab sindikatuak gogor salatu du Euskal Autonomia Arkidegoko Justizia Uzitegi Nagusiaren erabakia. Negoziazio kolektiboaren afera tarasoa ez da konponduko epaien bidez. Argitu dezakete, lagundu dezakete, baina konpondu sekulanez. Atxo, hauzitegi nagusiak, eskua garbitu zitun, Ez zantzartu mamilan, sortu duten egoera kaskarragoa da juridiko ikuspuntu batetikan, askoz egoera e, ziurgabetasun e, gehiago e, jasoko den egoera badalako. izan ere atzo Euskal Autonomia Arkidegoko Justizia hozitegi nagusiak ez zuen argitu metalgintzako itun kolektiboa indarrean dagoenik ala erreformari jarriki uztailaren zazpian bertan bera geratu zen. Era berean, nauzitegiak ez duen aintzat hartu sindikatuek adegiren aurka jarritako salaketa. Argita garbi esan nahi duguna da, atxako epaiak ez diola adegiri arrazoirik eman. Beraz, atzo edoren egun geunden egoera berberan gaude momentu honetan. Sententzia honek segurtasun juridikorik gabeko egoera sortzen duela salatu du labek, eta egoera horrek langileen lan baldintza eta eskubidetan eragin ditzakeen kalte ezo hartaratzi du patronala, konfebask, eta bereziki adegik, nahi dute sektoreko langi, langileen lanbaldintzak desarotu. Esklaboak nahi gaituzte. Hori da benetako patronalaren helburua. Naiz eta publikoari begira bere irudia zaindu. Amaitzeko, lan erreforma saiestu eta negoziazio kolektiboaren blokeoa genditzearen garrantzia azimarratu dute eta instituzioi implikazioa askatu diete zentzurretan. Labe, kautzitegiaren sententziari elegitea orkestuko diola jakinarazi du eta itzarmenaren aldeko mobilizazioak iragarri dituzte datozen egun eta asteetarako.